udako hilabetetan gaude jada, eta errepikatzen da zoritxarrez jada klasiko bat dena. Osakidetzako osasun zentroetan murrizketak ari gara pairatzen. Ikusten dugu urteak aurrera doazela, baina hemen ez da ezer aldatzen, ez da ezer hobetzen, nahiz eta titularren bidez hobekuntzak saltzen saiatzen ari den osasun saila eta osasun sailburua. Ikusten ari gara 2023ko datuak hobeak zirela. 2023an osasun sailak adierazten zigun 255 zentro zirela, hau da 175 normaltasunez arituko zirenak udako hilabetetan. 2024an esan ziguten 155 zentro zirela, alegia 156 normaltasunez arituko zirenak, 2025an 211 zentro zirela, alegia 162, eta aurten 2026ko udan osasun sailburuak esan digu 211 zentro izango direla normaltasunez arituko direnak. Beraz ikusten dugu 2023an datu hobeak genituela, eta hemen ez dagoela inolako hobekuntzarik, nahiz eta titularren bidez saiatzen ari diren hobekuntzak daudela. Egoera hau, udako hilabetetara mugatu zitekeen, baina ikusten ari gara hori ez dela horrela, urteko gainerako hilabetetara zabaltzen dela. Adibidez, baditugu zentroak, Andoaingoa kasu, 10 medikuetatik bakarrik 5 daudela, eta ez bakarrik udaran, urteko gainerako hilabeteetan, edo eta Ondarrun, udaran, biztanleria areagotzen da, baina 7 medikuetatik 3 aurkitzen ditugu, edo hainbat herrietan aurkitzen dugu konsultategiak lehen astean egunero irekitzen zirenak, orain bakarrik egun batzutan irekitzen direla, edo Barakaldon. Barakaldon ere ikusten ari gara planifikazio gabeziagatik, jubilazioak planifikatzerako orduan, edo auzoak haunditzearako orduan, ez direla kontutan hartzen, eta herritarrak arazoak dituzte osakidetzara sarbidea izateko. Garrantzitsua da argi izatea, osakidetza normaltasuna ari denean, normaltasun hori mugatzen dela ordutegira. Eta horrek ez du bermatzen osasun hartaren kalitatea bermatua dagoenik, izan ere plantilla ez da izan beharko litzatekena. Eta egoera hori areagotzen da udaran. Eta ez dugu ahaztu behar ere beroaldiak, beroaldi bete-betean gaude, eta langileak egoera muturrekoetan lan egin behar izaten dute bai osasun zentroetan eta bai ospitaletan, eta pertsona kritikoenak ere, paziente kritikoenak ere, egoera hori pairatu behar izaten dute osakidetzako arduradunen aurreikuspen gabeziagatik, planifikazio gabeziagatik. Eta horrez gain ere ikusten ari gara normalizatzen ari dela eta ohitzen ari garela, osasun sailak esaten zuen kultura aldaketa horretara. Etenik gabeko arretaguneetan, ohikoa bilakatzen ari da medikurik gabeko txanda. Hainbat etenik gabeko arretagune ditugu, Laudiokoa, Iztietakoa, Donostiakoa, Basaurikoa, Lekeitiokoa, txandak ditugula mediku gabekoak. Ikusten dugu urteak aurrera doazela, eta hemen ez dagoela planifikaziorik. Eta aipatzen den kontingentzia plan hori, suposatzen dena momentu puntual batetarako dela, azkenean eguneroko egiturazko funtzionamendu bat bilakatzen da. Nola ez dagoen pertsonen kudeaketa planifikatu bat ez udarako eta ez urte guztirako. Eta denok ulertu genezake momentu batean, salbuespeneko neurriak hartzea, oporrengatik edo dena delakoagatik, baina ezin dena izan da salbuespeneko neurriak planifikaziorik, pertsonen kudeaketarik ez dagoelako egiturazko arazo bilakatu. Naiz eta marketing asko erabiltzen ari diren, eta naiz eta saiatzen ari diren herritarren pertzepzioa aldatzen osakidetzarekiko, herritarrak egunerokoan sufritzen ari dira osasun sistema publikoak dituen gabeziak. Eta hori udaran areagotzen da. 2023ko baino datu okerragoak ditugu. Dedikatzen duten esfortzu guzti hori marketingera, pertzepzio aldaketara, dedikatuko balute egiturazko arazoa konpontzera, zalantzari gabe hobeto egongo ginateke. Beraz, marketing gutxiago eta konponbide gehiago da behar duguna. Baina konponbideak egiturazkoak, eta ez ustezko konponbide hori lortu dutena sindikato medikorekin dirua isiltasunaren truke. Azkenean horrek arazoak kronifikatzen ditu eta ez ditu soluzioak ematen, eta gainera guzti hori egin dute
mai sektorialarekin kontatu gabe, negoziazio kolektiboari bizkar emanez eta araudi guztia urratuz. Tribunalak behin eta berriz adierazi digutenean eduki horiek negoziazio kolektiboarekin lotuta daudela, mai sektoriala dela kompetentea eta adostu egin behar dela bertan. Guk ez dakigu sindikatuek nola jokatuko duten eta zer adostuko duten, baina garbi dagoena da Osakidetzako zuzendaritzak bilateralki sindikatu medikorekin lortu duen akordio hori ez dela legezkoa. Mai sektorialean adostu behar da, zuk ezin duzu mai sektoriala erabili bakarrik informatzeko, epaitegiek ere behin eta berriro esan dute bertan adostu diren edukiak negoziazio kolektiboari lotuta dagoela, bai? Gauza bada, eta horrela egin izan da, gatazka badagoenean, normala da, interlokuzioa irekitzea, negoziatzea, gatazkan daudenekin, baina gero hori, mai sektoriala eraman behar da, eta mai sektorialean adostu behar da, sindikatu guztiekin. Gainera, ulertu nahi dugu, eta ulertu nahi dugu ez, medikuak bakarrik ez daude sindikatu medikoan, beste sindikatuetan ere badaude medikuak, beste mediku batzuk ere sindikatu gabe egon daitezke, orduan ez da ulertzen, ez nolatan bakarrik ez, interlokuzio hori, sindikatu medikori eman zaion, baina hemen larria dena da Osakidetzako mai sektoriala ez errespetatzea eta negoziazio kolektiboari bizkarra ematea. Ikusiko dugu hori ez naiz inor, guk pentsatzen dugu ez dela legezkoa, zeren gai horiek negoziazio kolektiboari lotuta daude, behartuta zaude mai sektorialean negoziatzera. Orain arte, epaitegiek behin eta berriro gai horien inguruan ebatzi dute. Eta hor, badaude adierazpenak, ebazpenak, ikusi beharko da, baina mai sektoriala ez da bakarrik informaziorako gune bat, negoziaziorako gune bat da. Hemen urratu dute negoziazio kolektiboa eta urratu dute Osakidetzako mai sektoriala.